Zorionak Barañain, iratzargailuak jo du. Gaur, ehunka barañaindar bildu gara gure herriak bizi duen geldialdiari aurre egiteko. Denok ikusi dugu azken urteetan nola metatu diren arazoak, nola ilundu duen gure herria udalaren isiltasunak, nola urrundu diren erabakiak herritarren beharrengandik, eta nola Barañainek sufritzen duen udalaren inakzioaren pisua. Proiekturik ez, irtenbiderik ez, kudeaketarik ez. Adibideak ugariak dira. Eguneko zentroaren kudeaketa, lagunaken inbertsio falta, informazio eta parte hartze organoak deitzeko trabak, ekimen kulturalei jartzen zaizkien oztopoak, euskararen kontrako erasoak eta zerbitzu publikoak kaltetzen dituzten plantillen planifikazio hutsalak. Baina gaur, hemen, argi erakutsi dugu Barañain ez dagoela lo. Herri hau beti izan da bizia, anitza eta konprometitua. Eta gaur berriro ere gure ahotsa bateratu dugu. Paralisiarekin bukatu behar da. Gaurko manifestazioa ez da helmuga bat, baizik eta abiapuntua. Hemendik aurrera herriak berak gidatuko du aldaketa. Auzuz auzo, kolektiboz kolektibo. Gure ideiak, gure beharrak eta gure indarra mahai gainean jarriko ditugu. Eta bide hori batera egingo dugu. Horregatik gaur ozen esango dugu. Barañain, esna zaitez. Aldaketa garaia iritsi da. Eskerrik asko gaur hemen egoteagatik. Eskerrik asko zuen ahotsak, zuen energiak eta zuen konpromisoak herri hau bizirik mantentzeagatik. Aurrerantzean ere lanean jarraituko dugu. Aukerak sortzen, ateak zabaltzen eta udalaren geldialdia gainditzeko indarrak batzen.